denboralerro feminista jolasa aurkeztea. Proiektu hau duela pare bat urte hasi genuen, Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak ateratzen duen diru laguntza baten harira, euskarazko euskarri digitalak sortzeko, diru laguntza hori ateratzen da urtero, eta horri helduta sortu zen ideia hau, eta gero sortu genuen denboralerro feminista jolasa. Gaur honea etorri gara, denboralerrofeminista.app aurkeztera, aplikazioa, eta aplikazio horren barruan noski online jolasa. Bestetik, aplikazioan ere bestelako euskarriak topatu daitezke, adibidez unitate didaktikoa. Unitate didaktikoan gero jolasean jolasten diren karten informazioa asko sakonago eta askoz garatuago azaltzen da, eta historiako 5 aro azaltzen dira hor, eta beti ikuspegi feminista hori oinarri izanik. Eta baita ere guk ere lanketa egin behar izan dugu ikuspegi intersekzionala nolabait sartzeko, ze azkenean kontatzen den historia beti ikuspegi androzentrikoa izateaz aparte, beti pertsona zurien ikuspegi hori izan da gehien ikusi dena. Orduan, ikuspegi feministaz gain, intersekzionalitate hori ere sartu nahi izan dugu, aniztasuna hori nolabait bermatzeko historiaren kontakizun honetan. Eta pixkat helburua da, historian hain ezagunak ez diren emakumeen historiak eta gertaerak kontatzea, baita ere gure iruditegia nolabait aldatzen joateko, betiko historiaz gain, bestelako historia dagoelako. Eta orduan gaur honea etorri gara, aplikazioa aurkeztea Beasaingo ikasle taldetxo bati, baina ez hori bakarrik baita ere beraiekin jolastera, jolasak ematen du aukera online jolasteko, baina baita ere kartak inprimatzeko eta modu fisikoan jolasteko. Orduan gaur hori ikasleekin jolastuko dugu, proba egingo dugu zelan juten dan, eta azkenean ikasleekin pixkat saio honen bitartez, pixkat historiaz ikastea eta rato on bat pasatzera.